kaixo, txoriene barikua edo askondako ostirala. Bai. Egun inkonena, batzundako, beste batzundako, ez? Biharko hobeto. Gaur hasten dira lanera. Bueno, niretako honena, pilu, jendiak kontrako esatu ezta, beti? Baina niri, holan egunik guztokuena, beti danik izan da astelena. Benetan, Lehen bai, ni lehen jendiak bai. gorrotu zitxun baina. Ez, baina ez ostala ditzan Niretzako jai eguna zen astelena. Niretako bai, zenik ostala ditzan egin lan, tabernan ez, baina kanpotik eta bai, astelena gustatzen jakun. Orduan, bueno, txorienet bai, astelenak politxa die, ze astelenak izan dira astelen veganoak, eta gaur, ostiralian, astebururako errezetak. Berez, gaur ekarri batzuet nik olako empanada txikitxo bat ingot. Bai, atunana. Berdelana. Epa. Ondo. Berdela gainera jarriko eta sala eta guzti, holan berdela osua. Vale. Bueno, hemen pintzak ekarri dut, entxaiatzeko, horti dabiz, hemendik. Txak. Holan danak entzeko, garo, empanada baten barrua. Bai, aukeran, baina, bueno, a ver, aizurren bat suertatzen mazegu, kenduko dut, aurrera. Horea, zuk disimulau. Horea. Nik kontauko zute errezetia. Lehengo tipula erregozi, gero mertxikak bota eta ardua bebai. Espinakak egozi, iragazi, txikitu eta tipula ikitxu intxaur muskatu apur batekin. Epeltzen utzi. Gero horia presatzeko lehengo legamisa ure peletan aktibatu eta gero irinakin, olixuakin, azukra purtxo batekin eta gatzakin nahasi. Pausatzen utziko betegarrixa prestegon arte eta gero horea bi laukitan zatitxuko dugu. Arraina ondo garbitxu eta laukisa oinarri gisa jarriko gainean barazki betegarrixa, berde lapur bat eta beste lauki bat gainean, 45 minutu. 200 gradutara, eta listo. Berez? Ondo. Hasiko algea, batek esaten zain bezala. Lehenengo gauzat kontatuz. Ebau, Galizian, leku bat, nun itxen dauen, empanada bat oso bitxia, erakutzin bihotzuk gero, kamaratik kanposke, astu injalden. Eta zena da, baina... Da, txirra txikitsuena eta oskolakin dana jaten die. Ostra, ni txirlana janda okat, baina oskolakin... Alberto, aldozat argazki bat erakutze? Bai, gero. Bueno, erakutzeko zut. Di, holan, oskol txikitsuak, eta bai, eta omen da gainera bakarrik herri batekua berez isa. Bai, a ber, eta espada zabaldu, ni beti izaten da patria, a ber, errezetak... Pila badaude... izan gaiztua. Segatik ez da zabaldu mundu guztia, segatik Galizia guztian ez da jaten hori. Asko apresiatzen dutelako, eta beste guztioi, ikusutelako arrarua. Eta alkatearen alaba dentista dalako, hortza konpontzen ditu, eta orduan, klaro, daukate negozioa, eta derrigortuta daude hori jate da. Ze behar dago, Patre? Beharrik ez da, bai. Hrunz jateko horrela. Beharrik ez, baina, bueno, zehose originala behintzat bada. Bai, noski. Bueno, hemen txen. Bai. Barazkixen oinarrixa, santipulana. Baina nik daukan tipula eta porrua, eta esan dut betxu. Txorieneko oskailua, aste osoan ziar, betetzen joan da. Eta gaur, barikua dela, aprobetxauko dana apurtxo bat garbitzeko. Eta empanadak badie horretako oso aproposak, eta bai, asteburuko da ostiraleko errezetak bai izaten die, ez da? Niri gustatzen jatolako gauzak da. Eta empanada, azkenean bai, nik sartzen dut, pizza, paella, eta horien familian, ez? Hartut, eta oskailuan daukasuna holan, oiasko soberakin batzuk ero, empanada batean junan da, arraina sartu aldugu, barazkien egin aldugu, honek, lasainak eta olako gauzat danak nik multzo berdina sartzen ditu, ze azkenean badira hori pixkate balietzeko. Eta, bueno, legune irratian, hemen aipatu izan dugu, baina goietan zenbakien ez goratzen, baina nik goizetan irratien zuten dut, eta hor argi bili saioa, goizian goizoten dena, eta hor, egon ziren itzeiten, hori zenbaki bat bota zuten, urtean zenbat janari Euskaldun bakoitza botatzen genuen, zenbat kilo, ez? Pertsonako. Eta uste zeiela, 70 kilo erolako, astakeri bat, 70 piku kilo ziela, ez? Eta hor galdera inzieten, Juanitari eta anek, jente nagusia, Eta honen, gure txian bota, zerrez, nahi dut esan, zerbait ikusten baduzu, oskailuan, bihar ez dala egongo jateko moduan, esaten duguna, hor, teknika bat bada, lehenengo gordina badu kozinatu. Kozinatu zazue, eta gero kozinatu zuenean, hor hil dizkiozue, izan altzituen somorrotxo gutxiak, eta gero, ez baduzue jan behar, izozgailuan sartu. Behin kozinatuta gero, egin errezeta bat, saltzan, dena dagoa, hombre, patata baldin baduka ez, patata izozgailuan ez dira ondo konpontzen, ez dira ondo dena ematen. Baina nahi dut esan, beste edo zer, hartu, eta haragioa badaukazu erdi arantza, oiasko bat, prestatu zazue saltzan, kozinatu zazue, irekiten eukide zazue, eta gero izozgailuan gorde, eta listo, baina bota mesedez. Bota, ez bota.
Lehen baitu, akordatzen egonaz, nire kuadriako baten pixukidiak, oindala, urte pila bat, unibertsitate garaian eta, itxen zain gauza bat, ez dut inoiz astuko, ura baizan, ez dakit zikina edo oso askarra. Ze itxen zabien, bueno, batek kozina bitxen zaben, nolako lapiko handi baten danontzako, imaginau pasta, edo aragisa, edo iaskua saltzan, edo, bueno, danadalakoa, eta, berak, imaginau jaten zauela, eta gero, jaten zauen dana, zati txiki bat ezik, edo, holan, ez garbitzeko. Da orduan, esaten zain. Utzik jenzuen beti zerbait? Berak ez zauen holan taper batera gordetzen, lapikoa garbitzen da, hau sobra hojat, da usten dut zut eskaioan. Ez zauen garbitzen, eta esatu esatzenean, ez tozu, zebe garbitzu zukaldia dau, zikina, eske zuretako utzi dut. Da orduan usten zain beti, holan puixketa txikixak lapikoan. Jende askarra da, beti akordatzen. Jende askarra. Ez dakit aldatuko esan mutiko hori, 18 urte zaukonetik ez dut ikusi, imaginatzen dut, bizitzak erakutziko zotzala apurtxe bat aldatzen. Nik lagun badukat, eta oin ikasi du, baina beti zerbait utzi darra platerean. Beti zerbait. Ematu ez da, horako amorru bat horrek? 3 garbantzu. 2 makarroi. Arrain pusketa dat. Hori ongo da, kulturaren bat? Hori. Hori, holan edukazio honekoa dela. Bai, zera. Gurean edukazio honekoa beti izan da. Platera garbi. Ogiakin hartu eta ondo busti. Eta beto, gure txikiak oin ikasi dute, ogia eta ja erabiltzen, bagabiltza. Eta handiak garbitzen du. Ez da, hoxe guretatik pixka pasatzen dugu, baina aizar gutxi gehiago, Eta hori da, azkenean, eta zukaldari batentzat, ero etxian, hori prestatzen egondan la pertsonan dago, guztia gozatzen ari direla, eta eskerronekuak, da, izatea hori, platerean da ondana, hartu eta garbi utzi, naiz eta ez egon horren gozua, garbitu. Ni txikitan ez nintzen oso jatun ona, ez jatun txarra bez, normala, ume bat normala. Gustetan jaten gauza batu, da ez datzuk ez. Baina nire lehen guzua, eneko, berazan jatuna oso ona da. Elkarrekin goten ginen ikastorara, gara urte berdinekoak eta kuadria berdinekoak. Eta nire mai, ilusio pila bat itxenzatzen eneko etxera joatia, zesan jatun ona, eta 5 urtekin, ikusten ziren igual, eguneko menu batera, beti, kontatzen da, anekdota berdina nire etxian, eta joaten ziren, nire izebaitziar eta nire ama, batera bazkaltzera da, eguneko menu baten, niretako, umien menua, edo patata batzuk, edo paparra, arroza tomatearekin, eta nire lehen guzuak, esaten zaren igual, nire ama itziar, da eneko. Eta, 3 menestra, eta zerbitzarixak, baina menestra umiantzako, eta bai, umiak menestra jaten dau, eta gainera zan, gizoma moruan, holan, jaten zaren bere lepokua, holan, sardeixkakin, ematen zaren zaukola, 65 urte, baina zauzkan, 4 edo 5 ikastora joan baino lehen, eta zan oso bitxia da. Oso jatun hona zan, da nire amak esaten zauen, hau bai dela. Txako modukoa. Ondo aukitzeko, ume bat ona. Baguk, esan gureak, eta galdera hori askotan ikin dute, jun jatetxe da, eta nahi baduzue, umendako daukazu hau, eta hau da, lasai, gure umeek, behiratuko du, den agian hor kartan dagoen ez du, baina beti, normalean jatetxetan kartan beti izaten duzu zerbait, denon guztoko, eta holakotan, gure txarra daukate, dena garestia horre gustatzen zizkia. Sushia, esarutasun behin. Sushia, holako gauzak, legunean, onjoak ininuen, egin dute froga bat, karri bat dute onjoak inindako beste errezeta bat txorienera, eta inien, eta ez da, aita ze hona hau gehiago, eta nekarri bat zutan, alaba, venga, gaztu gehiago etxera. Hori egia esan, bai, alde batetik gaztua, baina buruko mina ere nik ikusten ditut, kuadriako batzuk nola guraso nola biltzen diren bereien seme-alabakin, beti burrukan janari kontuekin, eta horrek ez izatea etxean gauza handia da. Naiz eta, nire ere badaude gauzatzuk, ez aizkiela gustatzen, eta onartu behar dut, barazkiekin gehiago direla, jaten dituzte, pure alba, zapaldu alba dituzte, alan nola txikitu ingo dituzte, eta birintzen baizkiet, hobeto. Aldatzen da, Ni nintzen jatunik onena, eta ontsa ikusten dozu, maz pasak ezik, dana jate dutela. Ni ere, lehen, uste dut, arratza fregitu edekin bakarrik elikatzen nintutela. Eta bituen. Eta oin, hemen ahil bilatzen, zerbait aurkituko bete dudan, ez zaidan gustatzen. Hemen esan duguna, barazkixako lehen aprobetxatzen. Piperrak ero daukasun, nahi dugun barazki. Hori da, eskenean, betegarri bat joango da, empanadana. Empanadak normalean aukitzen dagoa, piperrak, tomatiak, tipula. Kasunetan, nahazketa bebai bitxia, errezeta bat aurkitzu naben holan interneten,
Bai. Olako, bakitzu honek robotak oso arrakastatxoa dienak, Bai. etxietan, Bai. ba horrek aldizkari batzukin etorten dira. Bai, berak liburu bat ekartzen du. Bai, liburuak edo aldizkarixak bai badauz. Edo erosi dotzunak bidaltze dotzu WhatsAppetik lan errezetak eta bueno. Bai. Eta heldu jaten errezeta hau da pentsau jaten kombinazio oso bitxixa. Zer dauzka mertxikak, Ja, bai, Holan, gazi gozoa bai, hor. gero dauzka ziazerbak, holan tipula, gozo aldera. Eta gero, ba hori, berdela. Sasoiko lan Eta ez arrainakin. daukat tomatea. Ez, dauka olakoetan tomatea. normalean beti Bai, tomatea bai izaten da zerbait, ez? Holan empanadietan da aurkitzen duzuela, baina bueno. bueno, hau utziko. Holaxe erregostan. Eta goioz mertxikak, ba, txiki eitera. Oso, ondo. Bueno, ba, berdela, Jose Miguelen batela, txitxarroa eta berdela, esaten zuen abesti tradizionalak, eta berdela, bueno, ia sartu zen Eusko Labelen sigilupean, eta edozein berdelek ez du balio, noski. Izan behar da, ba, hemen ero amuarekin, ero inguratutako sarearekin bildutako berdelak izan behar dira, hemen era tradizionalean, Euskal kostaldean arrantzatutako berderak izan behar dira, Eta kalitate gorenekua gainera. Bai, Ez? udaberriakin, ni beti berdela udaberriakin, eta nik enekien, baina hor, getarien ero esaten omen zan, hor, mimosa zuaitza, zautzen duzu? Pentsatzen mimosa ditzen jakela. Ez. Mimosa loria bai ezagutzen dut. Ba, mimosa zuaitz bada, Zuaitza. eta ba, bere lehengo loriarekin ero hor, etortzen hori zala sasoia, ja berdeletan joateko, ez? Eta hor gainera hasierako lehengo berdelak eta harrapatzen zienak denboraldiaren hasieran haundia bazien, bueno, ba, urte hori ona izango zanan, pero ustea ero holan, esaten bazuten zerbaiteatik izango zan. Bai, normalien esaten da, oparua danian berdelan kanpainia, gero Bai. antxoana bai ona izaten dala. Beraz, bueno, lotura aukiko da nola bai. Bai, eta kontua da, ba, bueno, ba, berdela beti esaten duguna, asko hemen Euskal Herrian asko arrantzatzen da, gero bai, kanpotik ere ekartzen da, hor behiratu inbardala betiko, ez? Arrandegian galdetzen baduzue, esango izua, berdel hori nungoa dan, zepalago arrastreko teknikakin harrapatutakoa, eta hori labeldun sigilupean etzan sartuko, eta gainera, bueno, ba, kanpotik ekarritakoa. Orduan, bueno, ba, hor, konfiantzazko produktua nahi baduzue, lehen mailakoa eta hori, bueno, galdetu, nungoa da, nola harrapatu duten hori, eta alba duzue, beti izaten duguna, bertakoagatik josazue, eta hor dirua etxean geratzeko, beti aukeran egiten dituzue, erosketak lagunan den dana. Guaztenian ingaben berba eskabetxean inguruan, zigorrek ekarri zituen muskuilu batzuk eskabetxean, eta nire etxea berdera eskabetxean asko itxen da. Bai, nire amak itxen dau. Asko, spinetan olan eta gero entzaladai botateko niri gustatzen jat. Berdela, eta jende ez dauka, eta kontserban, nik laguna dauzkat, eta ezakira berdela kontserban saltzen da. Berdela, egaluzia moduan da, kontserban zoragarri geratzen da. Merkiaua. Merkiaua, askoz merkiaua, mendire eramateko osona. Eta merkiakin nolan zer ikusi daukana, merkurio gutxi hauken, bai. Txikiagoa direlako, eta orduan, azkenian, bakizu, arrain txikiagoak, bueno, nik aukeran nahi hau, beti esaten dudan, aukeran nahi hau jute itxasuan dauden arraiko horrek guztia jatia, ultraprozesatu guztia bai. Horrek, ez dakizunentzako, latan ez du jartzen berdel. Kabaia. Kabaio. Ez, kabaia. Kabaia jartzen du, Kabaio na broma zan, ni be noizean min sartu ez noizu batzuk, banekien kabaia zan. Julen baino txarra badien, Bakizun ondagoen zoragarri nola dan berdela, eta Euskal Herriko hainbat konserberetan da saltzen dituzte. Ketuan ero badau berdela erosteko aukera, eta oso goxua da. Niri guztau jaten asko, EITB nahieran daukatzu eskuragarri, zigorrak behin intzauen, ez naz gogoratzen izan zen, gixatuan edo marmitakuan. Inzeinula horan, moztu zinun, ataletan. Indala, igual... Bai, aurreko denboraldian izango zen. Bai, oso goxua eta, ez, gixatu holan... Ale, hor nahi EITB nahieran sartu da, eta hor agertuko da errezeta, marmitakoan izango zen, bai. Ni gure etxean marmitakoan, aukeran, bueno, izokina da ezaguna, ezagunena, betiko marmitakoa, baina gero izokinan ere ezaguna da, eta nik, berdelanak gehiago gustatzen zen. Eta berdin, bota. Barrura, honek emangotzea behitxuzako koloria, gozotasuna bebai, tipulekin batera. Mas pasan familikoa dira, Patri? Dati jaue bai, eta dati ja gustatzen jat. Ja. Ikusten mas paseia mania hartu otzietela. Mitxo, ni ja... A ver, gure artean, Patri? Denbora gutxi barru, ikuste zaitxut, TikToketik ateratzen, mas pasa jaten,
pasioan da, holan, txakurrakin kafi hartzen Zigor. barrela honekin. Ez. Ark esan bezala, Hor utzizut. nik printzipio batzuk ditut, Aha, eta ja. espaitu dutzen beste batzuk dauzkat. Hori da. Hori ni laguman euskan, eta nire 40 arauen artean, hau sartzen da, gara, jentia zabe, nik 2 arau dauzkat ezin dienak apurta. 2 arau eta 40, eto zabaldu inbar da sakua, eta egoera bakoitzerako ere, zuk esan dezuna? Galdera badauka Aldatu. zuretzako. Momentuz, behitxu, hasiko naz, honek egozten, espinakak ez dauka misteria hundirik be, ura egozten, datza, botako usia zerbak, eta biguntzen dienean iragazi, hemen euskat, ja prestatu dago porra hor, uretan txorrota dan osteko, lehortzeko da ona botateko, eta bitartean, konta hosta txorieneko txoritxuak, liburu baten agertzen zarela? Famatua bilatu zarela? Baina badakizu, nik hortik tiraka eta kontatu nion, baina zuen esan. Eta berdelarekin lotura. Bueno, hau da, gure lagun Carlos Aretxabaletak idatzitakoa, txapelek, guretzako txapelek idatzitako liburua, eta hemen dira, hau da, pixkat, holan, nerabendako eta gazteendako liburu oso interesgarria, ze hau da, berak hemen oso ondo deskribatzen du, atzekaldean, pentsatu, zure idoloa dan mendigoizale bat, eskalatzaile bat, mendikorrikalari bat, tabernan zure onduan daola zurekin, eta bere anekdotak eta kontuak kontatzen, Ze polita, berak hori indu, hartu, eta hainbat mendigoizalerekin egon da, eta lortu ditu, batu ditu, beraien historiak liburu askalaten. Ta nik, hortik tiraka, nik, indala, duela ja, 16 urte, betaurreko marka batek patrozinatzaile moduan eukan, eta egin genuen argazki saio bat, horre, atxarten geratu ginen. Baina bezperan, mutrikun berdeleguna izan zen. Eta luzatu inzitzaidan. Akabo, da orduan, betaurreko ondo etorri jatzun begixak Betaurrekoak tapateko. etorri zatezan fenomeno, eta gainera zapatilla juzian zikin erabanituen berdinak, eta kalimotxoen, txosnetako zikina, eta mendiko, ez kolorea da, urruti nau. Eta mendiko lokatzan kolorea oso originala dira. Eta hemen, kontatzeitu hori, esan dako, hemen agertzen dira Euskal Herriko mendigo izale pila baten historiak, eta tartean, nirekin sartutakoa. Eta esan dagoa, irakur erraza, kontu politia kontatzen ditu. Politia, fina gainera, atzalde baten irakurtzen da, eta... Arratzalde baten ez da, baina, Baina dinez atal motzak bai, baitu egunero bat. Bada euskazu epouan nahiak edurne pasaban, Mikel Zabaltza... Zigor Iturrieta... Bai, Alex Txikon... Nor da hori, Alex Txikon? Iturrieta esautzen du, baina hori nor da? Juanjo San Sebastián... Bueno, hor zauze, arrakastatxu danak. Bueno, gazte danak. Ikusita, danok... Ikusitu danak gehienak, 40 urtetik gorakoak ero... A ber, mitoak zarrak izaten dira normalen, ez gente... Horregatik bihurtzen dira mitoak. Horregatik, gazteak, denbora oraindik behar dute mito izatek. Hemen txezigor, berbetan zauzen bitartean botautzat ardo txurixa. Vale, oso. Vale, zaporia emoteko, baina gogoratu, mantala, gogoratu hori betegarrixa, oinarrixan jarri baino lehen, enbanan oinarrixan, egon bidara, lehortxo. Bestela igual ezetu ingo da larrai. Bai, orden hau, egozit, ero ondo iragazi, ura oso ondo kendu, da gero joango gara. Oso ondo. Gutxinaka. Gero hori egingo duzu? Bai. Indar irinakin, irin normalak? Indar irina, legamia haukat, azukra purtxo bat. Oso ondo. Eragatza, da ura. Hori da, galdera askotan jendeak egiten dizuela holan, pixka ogiak egiten hasi dana, opilgintzan, eta holako, eta ez, errezetetan irakurtzen duzu batzutan, ez? Indar irina eta ez da izer da. Baina zigor ez daukat indar irina, bestearekin aldut? Bai, indar irinak egia da gauza batzuk, errestu ingo izkigu, indar irinak gluten gehiago dauka, hori lortzeko esaio glutena saltzen, hau da hartzen dituzte, eta gari mota ezberdinak erabiliz, hartzen da, eta gluten gehien daukaten irinak, gariarekin, irin hori egiten da, ez? Eta honekin, zer da? Elastizidadea ematen zaio, hartzidura honen lortzen duguna da, hartzidura luzeak badaude ondo mantentzen dute, gero elastizidadea, gero hartzitzen danean, gaza eusten gehiago laguntzen du irin honek, orduen, opilgintzarako, horrelako errege opila iteko, boioak hemen gurinezkoak eta inditugunak, eta holakoak eta iteko oso interesgarria da. Eta batzuk, ogia iteko ere erabiltzen dute, ogia iteko, zer da, pixkat,
ez hain abiak, pixka kalamidadiak, presak ibiltzen dienentzako ogi egiteko hobea da. Nahi dut esan. Gutxiago landuta, orea gutxiago landuta, daukan indarrarekin, altzatuko zaigu eta akats txikian tapatzen laguntzen du. Beste irinak agian esliku gukena utziko. Eta gero, egisa da, igual, ogi bat eiteko, gozogintzarako ogisak. Bai. Osa, gozogintzarako irinak. Ez dagoela igual hainbeste balixo. Ez que nik gozogintzarako irina hori. Baina alderantziz, nik gozogintzarako irina be, ez dagutzat pertsona bat, berezik erosten da eta da nire matere, eta berak esan dau, kroketak beti inbeitxula gozogintzarako irinakin. Hori da bere teoria, ez zio esan, nik esan dutzat. Eta segatik, zaten dau, hona bakataratzen dairako, nik uste gauza dala, gauza ba, ez dakit, psikologikoa. Bai, baina, Patri, horrelako gauzentan, eta jentea, ez dakit, ja, adin badaukaguno gero, oitu bazara zerbaitekin beti, eta horrekin ondo atara zaizu, esatezu, zetago aldatu. Ez? Ondo atara zait. Hau ondo atatzen da. Orduan, zengo dio. Eta nik, egiesako zogintzako irina ino ez dut erabiltzen du. Irin normala, indar irina, olako prestaera berezietarako indar irina erabiltzen du. Baina ez dela, gure txian beti irin normala erabiltzen da. Eta hortik, gero esaten da, ogia eta iteko garaian, batzuei ezai gustatzen azala honekin gogorragoa geratzen da. Ni ba naiz teoriakoa, honek irina ogia, ez garai bateko basarriko ogia moduan, goikaldia gogorra izan behar du. Crunchy behar du, hau da, ogia. Baina, hor bakizu. Teoriak eta teoria daude, eta batez ere gustuak daude, eta hori bakoitza berea dauka. Eta gustuen kontra. Eta garrantzitsua, norberak bere gustua egitea. Eta ogitxuria gustatzen bazaizkizu, segi ogitxuria jaten. Eta ez dela, zein, hori dau. Gauzea da, aukerak badauzela. Eta, bakit, ez datorrela gaira, baina ogixan inguruan, hemen egisa da Euskal Herrixan itxugula labe onak eta okindegi onak. Badauz txarrak be. Geroz eta geixau, horrek katiak eta... Baina horrek ez di okindegian nietzen. Bakir. Baina, badauz geixau, ez dakit, geroz eta olako geixau, baina badauz okindegi onak be, bai. Horrek ez dira ateratzen hori. Hori da. Langunian, lagun batek esan ostan, betxu Madrilen bizian jendiakin, ez dagoela holan zentruan, bape aurkitzen. Okindegi honik. Okindegi honik. Badau bateon bat, holan, apur bat irteten basara zentrotik, baina ez dago okindegi honik, da berak faltan sumatzen dagoela hori, ez dakit laban arazoa izango dan, edo... Lehen, aipatu dugu, ez, berdela, labelduna badaukagula, sorionez gaur egun Euskal Herrian ere Euskal Ogia badaukagu, eta nik bitu hor, junginen beragana grabatzea hor, arrazolara, hor badago Panarra okindegia, eta hor dago Gabi, Madrildar bat bizkaieraz hitz egiten duela, bikain, baina euskeraz, baina ez dago euskera, bizkaieraz hitz egiten du, eta berak, ni bera ezagutu nuen duela 6 bat urtero, eta orduen jasita lan egiten beste batzuen dako, okina betidanik, eta berak askotain aipatzen zuen, baina horiek mejorante piloa botatzen diote, ogiai. Itza mejorante izan zen. Eta da, gehigarri bat hori hartzen da, eta gluten gutxiago ero dauzkaten irinei, botatzen diote horrek, eta horren ogi horiek altzatzen die pila bat, oso aizetsuak eta izaten dira, baina honek aipatzen zuen, bai, horrek mejoranti hartu eta palakadaka botatzen diote, ez? Eta agonitzen di ez dakizetokitan, da hori da, eta hitz hori, eta egia da gero sartu izan naizela, okin famatuen da liburuetan da olako web horrietan, eta beraiek ere mejorante hitza erabiltzen dute. Ongarria, ez da nola dituko nio, baina danak, horren mejorantea ibiltzen dute, eta ez da, igual, mundu hortan horrela salduko da, edo beraien artean horrela deituko dute. Hori da, ez da holan euskeraz hitz bat, nire amabak euskeraz itzen dau, baina holan amamak bai, etxera altzen zarenean, da loditxu zarenean, mejor haute ikusten zuten. Mejor hau injosu. Baina hori hona da. Hori hona da, hori. Hori nire oin esaten diate. Igual mejorantiak hartu dituzu, bai. Ni lehen, gehiago kompetitzen nuenean, izeba beti bronka. Zurreta zala, eta oin jakusten nuen, eta hori larritzen hasinak. Oin bai, oin mejor haute zauz. Iaki, potolotzen, potoltzen hasitan aholan seinale, baina, bueno. Zorintzu gara, jarritzen du gustatzen zaigun egiten, beste maila batian, noski, baina jarritzen du.
Bueno, hementxe, naukan ura hotza, orduan jarri biot, apurtxo bat, epela, eta horrekin aktibatuko gure legamia. Berez, legamia hemen, ez da oso bero egon bier, berez. Bai, bestela, legamia hiliten da, bestela. Bezez, apurtxo bat itxo egin biot, eta bitxartean hau da orea iteko. Eta bitartean joango naz, berdela garbitzen. Zenik, Galizian komentu dut zuten hau empanada, hau txirlena, ez dut nahi esperientzia errepikatzea. Ze horrekin gotzu crash. Ez urrek ez dut zuen goda beste, gehiago izango da deserosua. Hortzen tarten da geratzen dien. Hori da. Beraz, gogoratu, egiten dugula empanada bat berdelana. Oinarrixan joango da hau, hemen jarri itxugu ja azkenengo zia zerbak, daukie tipula, mertxikak, porrua, ardo txurixa, eta Mejorantia! Mejorantia! Azkenian aztu! Intxaur muskatua. Bale. Gero, berdela, Patrik, ordini jungo da horre empanadien barruan? Hore, bueno, gero 45 minutu da horre baina beti, horietan bagizu, beti, aragien egiten badu, aragiena kosinat egiten da aragia lehenko, Olako boloñez antzeko bat, ero barazkiekin daiten da. Egaluziak konservako egaluziara ebiltzen da, eta hemen, horretik, hemen, alde batik, zentzua badauka. Bai, mamitxu, azkenean egongo da, ez dakit, krematxua hua edo, berdelakin, pasintzia. Bai, eso es garbitzen ju. Nik pitxartean, oskolak aipatu dituzun hortan, tretxuak die, honek, erderaz navajas, honek, luzengak. Nola die, euskaraz? Tretxuak. Tretxuak. Bai, tretxuak, baumen dago, iruzurra, hor saltzen dituzten, nik enituen ezautzen, nik tretxuak beti erosi izan dituenen, tretxuak erosi izan ditut, gero omen dago beste muskuio bat deitzen direla datila handiak. Datila handiak. Bai, eta dira oso tretxuen antzekoa, baina ezberdintasuna, gero daude, batzuek gustatzen zaiela gehiago datila handiak, eta beste tretxua, baina kontua da, tretxua direla, holan, bizarra monstekonek kutsilloak ero, horren itxura pixka, kurbatura pixka dauka, eta besteak dati handia die, tamaina antzekoa, baina luzeak, zuzena dire, ez daukate kurbatura hori, ez? Eta zaporeak eta batzuk xamurra badia, bestia pixkate datiak pixka gogorxabak eta, baina bia daukate itxaso zaporia, goxuak, nahi dut esan, eta prestatzeko eran bia berdin prestatzen dira, hau da, plantxan, ni normalen tretxuak eta plantxan egiten ditut, gero olako oliberre bat, baratxuria eta persiakin da botata, ero, hauek konserban saltzen dituzte. Konserban ez dut inoiz probau? Saltzen dituzte, hori latan eta egoten dira. Ikuste ditu, baina ez daukatu itxurarik. Omen dago, eta hauek ere, txirlak, ostrak eta gordine jan izan ditugu, ez? Jaten ditugu, gehiago, esan bizut. Tretxuak ere antza esaten da, hauek arrantzan ibiltzen direnak, hauek jasotzen ibiltzen direnak, baita gordinik ere jaten dituztela. Hala ere, nik horrek jakinta nola harrapatzen dien da hori, ze hori da zulotxo bat eta erola makiltxo bat, alambre bat sartzen dute eta atara egiten dute. Horrek area izan behar du? Pia bat ez? Are pia, ez da, izan behar da kurruzkaria. Ez dakit, ongo da teknikan bat, ez da nola ingo duten, nola ingo duten gero hiek jaso garbitzeko eta arega, baina ez dakit. Izango dituzte denbora bat, ez dakit, txirlak egiten du, ez? Txirlaken ikuste ditut. Uretan da, eta hor gatza botateko. Eta txirlak zuk gordinik probitzen txuzu? Nik txirlak kalidadeko, bai? Hemen, jangan itxun behin. Bai, gordinik jangan itxuen, lenguan kuadriakoekin, 3 edatara jarri nien, saltza berdian, plantxan eta gordinak. Eta ikusgarri zara. Bueno, nik bat ingot bakarrik, gero beste batzuk ingo itxut kameratik kanpo, eta gero horiakin hasiko naz, bai, bestela, denbora galdu. Hemen, kandotzat zentrokua, zantxenoia, izkina honetara. Hor utzi izkizuta? Hemen txobe bai, pentsa uselako txarto garbit. Hemen dauz. Ja, baina, hori labanakin. Baina, karo, hemen dik, labana sartu, hori gaixi sartu. Txartu moztu guzti, bai, konturatu bez. Bueno, kontu da, ontsi datuz, nagoazen garbitzea besteak. Hemen txorea lusatzen, eta bat lusatu dugu bere zagu oinarrixa izango da, eta hau tapa, edo alderantziz, eta betegarrixa bai prest, arraina garbi. Eta nola indugu horia, hor bideotxu batzu baduzkago grabatuta, ez, Patri? Hauskagu, bai, beti bezala, legamia ondo disolatu gure peletan, gero irinakin hasi, azukrea putxo bat eta gatza, eta gero makina batekin daulana. Hortzak ordaintzen digu, ez, makina horri, ez? Ordaintzen dutzagu horra ibe bai. Hori ere, hori, bilo,
bikotearen osabak erosi du, bueno, aserrian daukate holan, etxaurrian holan belarra, holako zelaitxo bat, baina, bueno, jardina izango, lorategia. Erosi dute holako rumba bat, belarra mozten duen holako rumba baitako bat. Eta ez dago, zigor, ze ondo. Hau goza, bera, hartu eta moztu ez egiten usten du beti tamaina berean, eta antxe. Sartu dute, antza, koordenada batzuk, nundik ibili behar duen, eta antxe. Bera bakarrik kargatzen da, behar duenean kargatu, bera bakarrik ateratzen da, anibiltzen da pasioan egun batetik bestea, ez du zaratarik ataratzen, ez da kejatzen, tipo, eta lehen noizian behin hartu, eta pasai behar, segakin, bueno, segari ja, ez dago eta aspaldi hau. Pasauko ez da zu izena orduan? Kaxarroana? Baina, zeukin bat duzu. Lorategia, hortua, ero zeukin gozu azken. Nahi dauzkat, 35 metro karratu. Berez, bueno, txikitsua da. Nik uste guraiza batzuekin Patrizu jartzen bazara. Txas, estresak entzeko ere ona, omen da hori. Ez hauzti gainera udan pila, eta zen dara, belarra. Baizera. Eta hori, ibili zela. Udan ez, oin dizik ja, oin jazten da. Baina, oin txon diokan ez daukat. Bale. Ez, nahi dut esan, amari ni pasatzen didanean, ni belarra mozten didanean, ajuten naiz berriro urrengo hastian, eta, baina, oetamoz, nik hor, enfarduak egiteko badauka lagun bat, eta enfardadora dauka, eta are, jungo jatzu tratorakin, eta fardo batzuk atako itxuzu, gero horre, Fardo kontutan ez dona ez ebe jakiterik, Hemen txe. Terren horrekin ez datorako eskorik. Berdela? Orea, bueno, azpian, oea, jarri gizu barazkiekin. Beste bat jarriko txabolan gainean. Eta berez, empanada, berez ez da, empanada, bauka orean, horixua, gantza aukitzen daude xente, txerri gantza batzuk botatuak zie. Nik kilore olioakin egin nuen, hemen egin nuen. Beitu, baina, niko nahi ez dut jarri, beraz geroixau da, ogisa. Eta, bagitzu beti, erdixan, surotxo bat jartzen jakola. Tximini moduan? Tximini moduan. Eta hau, olixakin margotu. Eta 45 minutu, 200 gradutara. Oso ondo. Beraz, segitxoan gatoz? Erreta hori ditu. Hemen, ertzetxo bat, janda, dagoeneko. Ni enaiz izan, Ni enaiz izan. Ni izanaz. Hemen txegure, empanada, kurruskaria. Kurruz, ogia. Ez da hain kurruskaria, bestia baino. Baina, txirlena. Eta zeatik geratu da kanpokaldea kurruskaria, zer esan du lehen txikilak? Ez dakit, nahoz goratzen. Irin, indartzua erabiltzen dauzu, ogiak, geratzen dira kurruskariagoak. Indartxu. Indartxu, hori da. Betxuz lan geratzen dan, politia da ikusteko. Oitartekoa? Oixo, oitartekoa. Zan geratzen dan, berdela hor, erdixan, bete garrixakin. Eta, igual hau, ez dakit, mantenduko dan ondo. Laurdenetan moztuta, jango, satibana. Bakotzan dako hau, gero niretzako. Eta hemen txe, gure, berdel, empanada, edo gitartekoa. Apat bakoitzan dako? Hori, hau berdela niri esan, Eta ikusten da berdela indak eratzen dela, ondo indak. Erretzen dago, Abisatzen dut. Esan dizut. Ata, lehena hor. Hemen ingo du, Javier Agirre moduan, bigotea muitu, oso da hor. Nik ETV-ko beste sukalaritza programatan ez dut ikusten jendia erreten. Ez da bilako jaten, gu gara lako bakarra jan iten duguna. Eta jan inbehar da, prestatutako dena. Nik orain ningo dizuean entzala da bezala. Bueno, Patri, bakizu azken aldean izan behin olako gauza berria sartzen nahi nahizela, lehengunan kokoarekin nahi nuena moduen. Gaur ingo duguna olako kaprese entsalada berritu bat. Orduan, azkar denbora gutxi daukaguta, kontatuko dizuet nola ingo dugu. Mozzarella esnea eta esne gaina lapiko batean berotzen jarri, eta mozzarella desegiten denean, gelatina gehitu, birrindu eta sifoi batean sartuko du. Gero, albakari oliba olioa gehitu, birrindu eta olako albako olioa gorde ingo du. Eta ero muntaketa izango da. Oinarrian jarriko du tomate lehorrak oliotan, gero
mozzarella aparra eta apainduko dugu albako olioarekin, garun pixka batekin eta tapenade pixka batekin. Tapenadea, bueno, nik indu dala. Zukin jozu? Bai, eski, azkenengo momentuan, beti dana, a ber, gaina, tapenade a ber ziruditzen zaizun. Ni pia guzatakat. Bai, a ber, zen buzkoa. Ondo dau? Zen zaporia, holan baduka? Bauka, Bai ez? oso goxua. Antxoa oso onak ere ditxo. Igertzen da. Badakizu antxoarik ez daukala? Garuma botatzazu. Bai, tapenadea nahi nion gero apaintzeko gainetik bota, eta astut, torri da, oliba beltzak hemen neuzkan, baratxuria hemen neukan, oliba dana neukan hemen, baina neukan... Zigor, zezabiz ditzen, kapreseak daukaulan mozzarella zatika. Bai, zatika, zati bat, beste zati bat, eta beste zati bat, eta hemen beste bat. Ai, barkatu. Nahi zenuen ala? Ez. Bale, barkatu. Beratu jarri jazu eskua. Bai, urtingo dut, ingo duena apar bat. Apar bat ingo du, honena, hemen urtingo dut, gelatina, xafla, bueno, hemen daukat, atzo bezala ur hotzetan disolbatzen. Eta ero, birrindu ingo du irabaia horrekin, eta hemen sartuko duguna da, hau sifoi batean. Eta horrekin ingo du apar bat. Ez daukazuen ezako sifoia, einalda, lehenengo hau birrindu, esne gaina, ezingo zan, esnea eta mozzarella birrindu, eta gero, hotza dagoenean, esne gaina arrotu, eta honekin nasi, eta orduan haizearekin nolako... Mus antzerakoa izango zan, ez? Bai, apar bat, bai. Enbido, pero txikietara bai. Oso ondo, ontxe, uda dabiela urbiltzen, uda dabiela urbiltzen, entzaladak maite ditugu. Nik urte osoan zier, baina egisa da, udan gehiago jaten ditugula, seguraldi xagatik eta kapresea da, bueno, Italiako ensaladarik famatuena. Italiako, ez, ikurriñaren banderaren kolorea dauzka, ez? Euskal Herriko, bai? Bai, abitxo. Igual, abertzali izango da, kapres entxalada. Berez Capri uartean sortutakoa, eta zigorrek esan daben bezala, Italiako bandera gorrixa tomatiagatik, albaka berdea, eta txurixa mozzarella. Orduan, baitxu kolorerek, baina guk gaur beltza bai gehitxu bihau, ez? Tapenadea putxu batekin. Hori da, apur bat apaintzeko gero lan ingo diguna, Eta tomatea, freskoa beharrean, hemen oliotan jarriko ditut, eta dana, aldatzera, eta pinasi batzu sartuko iziot, beste testurakin da jolazteko. Ondo dau. Gainera, entzaladen artean, beti ezagutza ditugu, baraskixekin eta, baina, zuk uste osuz, zebitxea entxalada bat kontxiratu leikela? Ez que hotzian jaten da... Ez, niretzako ensaladat izateko... A ber, esan behar nuen, osto berdeak eta izan behar ditu, honek ez dauka ostorik. Bueno, martorria. Baina... Eta ospinolioa dauka. Bai, bueno, tigerresnea dauka. Bai, dauka, baina aukitzen dauka. Bai, baina, bueno, kontua da, bere, famatua bai indela, zebitxia gero inditu txorienen, baina oin, gaina, ja, badauka titulu bat ana, ez? Titulu bat ana, bai, ze UNESCOk eman dio, olako sare bat, edo beraz izendatu dau kultura inmaterial ondare bezala. Berez Perun eman dotzie, izen hori, eta Perun gainera zebitxe desberdinak eitzen die. Adibidez, iparraldian eitzen da maskor beltzakin, gero Oianian, Amazonas inguruan eta eitzen da berton dauken arrain berezi batekin, paitxe deitzen dana. Eta gero, Peruko barnealdeko mendilerruan eitzen da amu arrainaken. Berez, eskualde bakoitza badauka bere arraina da bere hori tigre esnea eta... Inguruan daukasunakin azkenean, ez? Pixkan nik uste, ez? Osagaia moldatu egiten dituztela. Hemen irakindu honek eta ezer, oine berua dagoela, desegin ingo du hor mozzarella eta gelatina gehituko diogu. Oso, no? Azkenean, ez, eskualde bakoitza moldatu du, bertan, ez, tebitxia, azkenean bakizu dela hori, arrain, gordina egiten dela zitriko batekin, normalen lima ero limoiarekin ontzen dana, eta horrekin kosinatzen da zitrikoakin, eta gero bai ala bai, beti aukitze ditxo, harto pusketak, pipermina be bai, pila bat, eta martorria. Eta gero, arraina eta sukua izaten da intentsua edo desberdina, baina hortan ibiltzen dira. Eske, zebitxa, espada entzalada bat, zuk gaur ingozun kanpresea ez dakit entzalada bat izango da orduan? Ez.
Niria ez da bezala. Niria da kopatxo bat, olako platertxo bat, Bokadutxo zerbait bat. ezberdina. Gatza, piper beltza, eta gero hau, esan dakoa iragazi, beti, esan genduena legunean egin genduenean aparra ere, hartu, eta inbar dana da gero iragazi eta sifoi batean sartu, eta emaitza, bakizu horrek gero hotza egon behar du, zesnea gaina bestela esan arrotuko, emaitza hemen dago. Orduan nik oin muntatu ingo dut, eta izango zana da, ero platertxo batean, ero kopa batean, kaprese batea dauzkan osagaiak. Moldatut. Kasu honetan, tomate lehorrak dauzka hemen oliotan, hauek gaina oliotan batzu saltzen dituzte potoan. Enituen aurkitu, baina bazaude lehorrak saltzen dituzte, goten die pilo bat, eta horren nik etxien banukan nolako bandejatxo bat. Horrek hidratatu egiten dituzu urberotan, gero ondo lehortu, eta ero gustoko oliotan sartu, eta horrek eukitu duzu egun batetik bestera, eta ja hartzen dute. Hoien nik inituen. Orduen, asmoa da, ez dakit, kompanero hemen, ez dakit nola jarri, hemen jarriko. Hau politxa da, Bia jarriko ditut, bia montatuko ditut, eta orduan da, oinarrian tomate jarriko du. Zondo, nik ikusten dut zutoran zuge pintxo tabernatan eta. Ez. Ez? Zeba. Jatzun guztako zeitxe dituzulan gauza politxak, gutxiak, txikitsuak. Hau, bat duzen egin pentsatu nuen baita bestela. Eitea, hain zen nuen zugin, labean honek txerri tomate txiki horiek. Bai. Horrek konfitatuta oliotan da hori. Bai. Horrekin ere, ez, azkenean. Horrekin bikain. Bai. Eta hauek, beti esaten duena, honek, holako kontuak moldatutako ero berri da betiko errezeta tradizional bat hartu, eta testura, osagai antzekoak ere bedita, testura eta ezberdinekin, beste zerbait egin. Horren, tomatea hemen daukagu. Bai. Hemen daukagu, mozzarella. Espada, proba ingozo. Bai, proba ingotz, legunean, hau, beto, bakatu. Bitxo, hori izan, bitxo, zuetako atzea dute. Bueno, ingo duguna. Mota da bizoski bat, Honek ematen du oso atletikekoa, A ber, zaite hemen nire lagun bizkaitar guztiei. Holan ematen du, esne gaina. Ja, gales hor dago zutitzen ja hor. Urduri jartzen ari da, ikusi ja hor, aparrak zein duen, zarata egin duena. Bueno, oin, mozzarella gasaporia bai? Bai, bitxia. Vale, oin, hemen pinazi batzuk, hauek txigortu inditut, labean sartu ditut. Orduan hemen koskaiten dionen, hori pinazien gozoa ere etorriko zaigu. Tapena de pixka bat. Ze ona. Eta tostatxo baten gainean bebai, holan kaprese tostatxua edo. Bai. Loko puntu batzuk jarriko izkigu hemen. Hemen faltagatzu horrek, mikrogreens batzuk. Hakitu zedein horrek. Bai, baina horren salan hontan... Ez holan gainetik edo. Bai. Zaki belatxo bat. Berdean jarri. Koiara bat, berdu, Patri? Garun pixka bat. Azkenean antzoa... Koiara txikixe ondixo. Koiara txikixe ondixo. Hemen, tanta batzuk hemen, garuna. Azkenean, ez den dutenak ikusi, garuna da, antxoan, konzentratu bat, bere ura. Eta bukatzeko, berde pixka bat. Zegoxua. Eta hemen, askar. Ze, ez daukonek komplikazioan dirik, esku batekin. Ero bestearekin, gure kaprese entzalada berritua. Ojango orduan. Nik kopa naixo. Hemen dan hartu behar duzu, Patri? Zaiatuko naz, behitxu, pinazia, tapenadea eta... Holba daukat? Albaka, bai? Tomatea da patuz. Hau, gui apurtxo batekin. Hogixa faltazan bakarrik, lapurtu horko empanadatik, oso goxua, segon? Nik, hala ere, kontra bat jartzen. Mozzarella, ataletan laukitxo eta moztuta eta gehiago koska ingonik jari. Haizea baino, ez? Holan bebai originala geratzen da, eta apurtxo bat aldatzeko. Baina, ideia hemen astebukarako, eta hori, ondo pasabazte burua, astelena etortzen danean, hemen izango da, beste bi errezetan.